Ander, 1934ko maiatzaren 23an jaio zan plazan. Gerra denboran, Errotabarrin bizi izan zan 3 urte, amaren etxea. Handik, Errotako bizimodua ezetuten dau. Uraren ertzean da, basati beltzean, negar egiten dezu, alea txetzean, ni ere triste nabil, Aite zapatari esan, eta ama etxeko Andrea. Biak zededun handiak ziran. Amak erakutsi eutxasan lehenengo otoitzak, oindo be gogoratzen ditu. Monagillo sartu zan 6 urtegaz, oindo altarara be esan helduten. Umetarik asko gustetan jako zan elizako kontuek. Jantziek, ardiek, organoa. Hamaika urtegaz joan zen seminariora, abade izan gura ebalako, eta arteako seminarioan hasi eban abade izateko bidea. Artea, Gasteiz eta Derioko seminarioetan izan zen. Abade egin zan, eta lehenengo mesea emon eban parroki honetan, San Inazio egun baten, 1957ko Garagarlearen 31an. Abade egon da Laukarizen, Bilbon, Zamudion eta Durangon, beste batzuen artean. Teologia ikasketak osotu zituan Belgikan, Lovainako unibertsitatean. Eta handik etorri zan Derioko seminariora, bertako ardurea hartzeko. Seminariako arduradun zala, euskara indartu beharra egoala konturatu zan. Euskara eta euskal kulturako gaia bebai. Mila 1970an, udako euskal ikastaroak sortzen parte hartu eban. Bertan, euskerea, euskal ohiturak, hau da etnologia, eta euskal izakerea, hau da antropologia, landu eta irakasten ziran ikastaroetan seminarista eta abaden artean, lehenengo, eta guztientzako zabaldu ziran gero. Hasieran, Karmelo Etxe Nagusiak eta Mikel Zaratek laguntzen eutzien zeregin honetan. Gero, beste batzuk jarraituko utzien. Sasoi honetan, hasi zan bere harreman estua Don Jose Miguel Barandiaranegaz, pertsona eta abadelez miresten ebano. Berari esker joan zan Sorbonako unibertsitatera antropologia ikasten, eta han egon zan urtebete ikasten. Urteetan zehar hainbat proiektu ezberdinetan parte hartu dau. Etniker, eusko ikaskuntza. Eta Labairu, 1977an sortu zan. Don Antonio Añoveros obispo zala, eta Labairuko zuzendari izan da Ander urteetan. Euskal Liburutegia sortu eta eratzen lan handia egin dau. Eta bere lan guztiakaitik hainbat sari eta izendapen hartu dauz. Euren artean, Bizkaitar Argiarena 2002an, eta Euskaltzain ohorezkoarena 2003an. Bere bizitzan lotuta joan dira beti fededun izatea eta gure herriko hizkuntza eta ondarea jagotea. Ermitak eta ermiten inguruan egon dan bizimodua batu eta gordetan lagundu dau.
ermitetako jaietan han ikusiko dugu. Astegunetan San Isidro. Eta Ipinaburuko Santiagon domekero. Anderrek gauza asko egin dauz bizitzan, eta berak zan deuskun moduan, oindo gelditzen jakoz batzuk egiteko. Baina 80 urte bete barri, gogotsu dago oindo eta egunero ekinean jarraitzen dau.